Baztan Bidaso eskualdeko lanbide heziketaren aldeko eragilek tinko adierazi dute beren desadostasuna Oronozko eraikin berriaren proiektua eta obra atzeratzearekin. Honekin batera, lehengo astean eskola komunitatea ekintza desberdinak burutzen hasi zen eskualdeko lanbide heziketa ikastetxetan. Lehengo ortzegun arratsaldetik hortzira goizera Elizondoko lanbide eskolan burutu zen itxialdia. Aste honetan Berako Tokiona ikastetxean itxialdia egin dute. Eskualdeko lanbide heziketako irakasle eta ikasleak. Oronozen elkartu behar zituzten lanbide eskola ez egitearen arriskua salatzeko. Arazorik konponbidea eman ezean, protesta eta ekintzak egiten jarraituko dute erabat premiazkoa den beharrari erantzuten dion eskola berria eraiki arte. Bide beretik datorren azaroaren 26an Elizondoko lanbide eskola, ikastetxe publikoa eta Tokiona institutuko zuzendariek eta eskualdeko hainbat alkatek Nafarroko Parlamentuko Hezkuntza Komisioan agerraldia eginen dute. Hemerotekari errepaso eginez gogoratuko dugu 2012an hasi zela Oronozen ikastetxe berri egitearen borroka, Xareta, Baztan, Malerreka eta Bortziritako ikasleentzako izango dena. Alde dute eskola, udal eta eragilek euskera hutsean irakatsiko den Nafarroko lanbide eskola bakarrarekiko duten atxikimendua. Aurka, hezkuntza sailaren jarrera. Erran bezala 2012an hasi zen prozesua eskualde mailako lanbide heziketa behar zela sumatzen zelako. 2014an Elizondoko eskolako teilatu erori zen eta hori baliatuta eskola berri baten aldarria plazaratu zen. 2015an erorketaren ondorioz, Gobernuko hezkuntza batzorde etorri zen eta txosten bat egin zuen. 2 puntu nabarmendu zituen bertan, egoitzaren egoera tamalgarria eta eskualde mailako zentro bateratu baten premia. Urte berean mozio bat aurkeztu zuten hainbat alderdi politikok eta aho batez onartu zuten parlamentari guztiek eskola berri bat egin behar zela. Ondotik gobernu aldaketa gertatu zen eta gero Abaiko Uxue Barkos izendatu zuten lehendakari. 2019an berriz aldatu zen gobernua eta PSNeko Maria Txibitek hartu zuen lehendakaritza. Covidarekin geldirik segitu zuen Oronozko eskolaren egitasmoak bertze 3 urtez, eta 2023an gobernuak proiektua aurkeztu zuten. Bertze gobernu aldaketa bat berriz Txibite lehendakaria dela eta 2024aren hasieran obra lizitatu zuten, baina ez zuen inork parte hartu eta hutsik gelditu zen. Ondotik hezkuntzak erran zuen proiektua ukitu gabe zehaztapen batzuk eginen zituztela enpresak erakartzeko, partida bat baitzegoen aurten lanak hasteko, baina irailaren bukaeran jakin zen plan hori bertan bera gelditu zela eta hezkuntzaren asmoa proiektua guztia berritik hastea zela. Proiektua berritik hasten bada, beste hainbat urte joaten aldira. Bitarte hontan gauza asko gertatu dira eskolan. Elizondon ez da mantenimendu esku hartzea handirik egin. Beti esan dutelako eskola berria hor egonda ez duela merezi inbertsio handitan sartzea. Ikasleen matrikula bikoiztu da eta ziklo berriak sartu dira beraz, leku arazoak sortuz. Larritzen joan dira hainbat gauza eta segurtasuneko afera ez da konpondu. 3 aldarrikapen egiten dituzte eragilek hezkuntza eskaintza mantentzea da bat. Proiektu honek aurreikusten dituen ziklo guztiak bi izan ezik martxan dira aspaldik, matrikula onarekin eskualdeko beharretara egokituta. Lanbide eskola asko espezializatu egin da, baina sektore ezberdinak hartzen ditu eta eskaintza erakargarria eta osatua da. Beste 2 ziklo sartzen dira proiektuan agroekologia eta informatika, eta ziklo berriak ere gehitu dira haur hezkuntzako kasu. Hurbiletik gaia jarraitzen ari diren eragilek diote, diru kontua dela guztia ez dute gehiago inbertitu nahi. Lanbide heziketako zentro integratu bakarra da Nafarroan dena euskeraz emanen duena. 3. puntua da orain behar dela, urte asko pasatu dira, dauden instalazioen egoera gero eta larriagoa baita. Hemen gaur bildu gea Tokionako eta Elizondo lanbide eskolako ikasle eta irakaslek, eta gure aldarrikapena da, elkarrekin elkartu behar gintuzten Oronozeko zentro lanbide eskolan, eta hori atzeratu dute, proiektu hori momentu honetan arrisku larrian dago ez egiteko, eta horren protestan, ez egite horren protestan, hemen bildu gea gaur itxialdian, aurreko asten ere Elizondon berdina egin genuen, eta datorren asten ere mobilizazioekin jarraitzeko intentzioa daukagu.